Eusebio Maria Azkue Lekeition jaio zen 1813. Urtean. Lehen ikasketak Bilboko Frantziskotarren etxean egin zituen. Karlisten gerratean parte hartu zuen. Gerra amaitu eta gero, El Ferrolera joan zen nautika ikastera. Denboraldi batez itsasoan ibili ondoren, Bilbon kokatu zen. Azkenean, Lekeition jarri zen bizitzen. Bertan, nautikako irakasle izan zen. Eusebio Maria, euskal literaturan olerkari gisa nabarmendu zen. Bere olerkiak, Resurrezion Maria de Azkue semeak argitaratu zizkion bera hil ondoren Parnasorako bidea izeneko liburuan. Gizon, zeugaz ahazturik bizizarena. Etorriko espaliz lez inoiz zeure azkena. Gazterik hil, naiz ume, naiz heldu zaharkara. Hautsa zara, eta hauts bihurtuko zara. Eusebio Maria Azkue olerkaria dugu. Jose Antonio Uriartek zioenez, bere garaiko euskal olerkaririk handiena izan zen. Mikel Zaratek ostera, zera dio? Eusebio Maria Azkue herri gizon eta herri olerkari izan zen. Izan ere, bertsolari eskolatu baino zertxobait gehiago da, baina olerkari peto-petoa izateko zerbait falta zaio. Piztuko balitz ere orain jaun zuria, ezagutuko geluke Bizkaiko jendea. Ordutik ona egin du mundu zaharrak bira. Lehen goian egon zena, etorri da azpira. Mitologia maite zuen Eusebio Maria Azkuek, eta gai horren gainean hainbat olerki handi utzi dizkigu. Parnasorako bidea liburua da haien lekuko. Oro har, ez du batasun literariorik erakusten. Bere poesietan dena nahasten da. Gai herrikoiak erabiltzen ditu gehien bat, eta ironia eta satira, malizia eta seriotasuna ederki agertzen ditu. Han agertu zenean Apolo gaztea, guztiz handia izan zen bertako nahastea. Baina laster ziren amaitu atsekabeak, jakinik zirela denak neba arrebak. Bertsolarien antzera, estenkadez, zirikadez, bizkortasunez eta gatzez egosten ditu bere bertsoak. Sarri askotan, esaera zorrotzez, irudi biziz eta herriaren filosofiaz apaindurik esaten dizkigu esatekoak. Euskara jatorra eta atsegina darabil gehienetan. Medikua eta gaitza uztartzen dira, gaxua eramateko satorren herrira. Bart, neugaz afalduta, ohera pozizioan joane. Baina gaur, hilik bilatu dute ohean. Etzegoen gaxorik, baina ametxe egin du, herriko medikuak duela bisitatu.